Gaur justu Josu Landak itzulitako Polausterren poema batekin gozaldu dut, eta lehenbiziko poeman ja agertzen zen galbaea. Erlojuaren galbaeak, ez nola da? Erlojuaren galbaea txolarrearen bihotzarekin batera bizi da. Norbait pentsatu dezake galbaeak bere baitan duela ja galera, ez? Galbaea. Galera bere baitan duen hitza dela. Baetzen edo iragazten den horretan galera badagoela, hasieran bertan, baina kontua da ez duela beti norberak hautatzen zer galtzen den iragazi horretan barrena. Eta ez aukeratzeagatik galbaea zein den eta saretaren zulotxoen tamaina nolakoa den ere ez dugula gehienetan guk erabakitzen. Galeran zer irabazten den ebaztea dagokio agian poetari, besteak beste. Horregatik, irabazi arte telesail baten izenburua den sasoi honetan, izan ziteken agian poema bilduma honen azpi izenburua, horixe, iragazi arte. Gotzon Barandiaranen lehen galbaea, leirek ere esan du, jakina hizkuntza da, orotarikoa baino, eta Gotzonen hitzak erabiliko ditut hemen, ororentzako euskal hiztegia beharko lukeena, eta Amaia Lasak aldarrikatutako alfabeto berri horrekin osatu beharko litzatekeena. Galbaea da hitzena, eta galbaeak balio beharko luke, berba horiek bereak izan daitezen, esaten du Gotzonek. Nire berbak direnak erabili gura ditut. Eraz horrek esan nahi du hitzekiko badagoela distantzia bat, sentitzen duela distantzia hori, eta distantzia zergatik inoren hiztegia besarkarazi nahi diotelako, batzuetan, poetari, eta horrek errebeldia batera eramaten duelako. Nire berbak direnak erabili gura ditut. Bestalde, hitzen baitan fedea ere badu, poetak ez bakarrik distantzia. Sare sozialak, kare sozialak bihurtzea bezalako aztikeriak egiten dituenean, demagun. Eta hiru, hitzekiko desengainua ere sentitzen du, behin esangura bat zuten zenbait lelori desjabetua izan zaiolako garai bateko zentzua. Herriak ez du barkatuko liburu baten izena da, dio poetak. Beraz, fedea daukagu, errebeldia daukagu, desengainua daukagu. Eta fedea gehi errebeldia gehi desengainua zer da hiru faktore hauen batura, indar metaketa bat esango nuke. Nondik etorriko da bestela, bere porrota da bide bakarra hori, ez bada fedetik, errebeldiatik eta desengainutik hiru faktoren metaketa horretatik. Aldean daramagun galbaea, aipatzen du behin baino gehiagotan Gotzonek. Eta galbaea aldean eramateak markatzen du aldea, nik uste. Galbae honek norbera den elektroi libre edo ezain librearen jokaera soziala dakar eztabaidara. Jendarte lagun auzi ideia batzuetatik aldentzen garenean, denok daramagu galbae bat soinean. Non dagoen galbaea galdetzen duzu? Galbaea zu zeu zara. Eta dabilen galbaeari jakina etzaio goroldiorik lotzen. Bere niaren eta bere belaunaldiaren artean kokatzen da Barandiaran poemario honetan angelu sozial baten bila. Eta horren beste eztabaida literario eragin dituen gu hori ere artezki definitzen du. Gu berdin, antzera bizi izan zaretenok eta ni. Bere neurtitzak esan dugu erdigune intimo zintzo batetik konpasa zabalduz bere belaunaldiaren angelua bilatzen duten lerroak direla, belaunaldi berriei desagertutako izenen misterio aire bat baino zerbait gehiago, utzi nahi liaketenak. Euskalduna izatea, dio, ez delako ez asko, ez aski eta ez aski. Oskidetasunak badakigu tranpatiak direla sarri, baina Gotzonen honek ez aldu desente asmatzen. Bada erregresio elebakar baten susmoaren plazaratze bat hemen. Politika baldintzak eta kukiak onartu, osteko joko arau berriekiko begirada kritiko bat. Galbaetik pasatzen ez diren zama hoien aipamena ere bai. Katebegi galdu bat, edo katebegi galdu bati, koplatan ari den belaunaldi bat izaten haziote garen susmoa ere badago agian. Batzuetan, antzeko musika entzun izan duzuenok eta ni garelako belaunaldi bat. Poetak amaren heriozari eskaintzen dizkion lerroek intermitenteki zeharkatzen dute liburu osoa. Argi bat eta galera bat, baina argi bat berriro.
Maitasun aitortzari garaiz esan gabekoen mina eranzten zaio. Keinu batzuen eta hitz batzuen soslai maitakorra txirikordatzen diote bildumari lerro hauek, liburu osoa blaituz. Memoriaren galeraren itzala, literala zein metaforikoa, mundu intimotik eremu sozialera edatzen dela esatera ere ausartuko nintzateke. Norbere memoria txarra zein garai likido biziek sakatzen diguten memoria galera kolektibo etengabea, kezka iturri dituelako poetak. Ez gara dena ahazteko nahikoa biziko, esaten du, edo lo eza, iraganarekin lotzen duelarik berdin, hildakoak arantza zorrotzeko lastaira dira. Poetaren luma ez da noskil notarioarena esan gabe doa. Notarioak egunez lan egiten du bulego orduetan eta arke bazten ditu lotura zibilak, jabetza eskualdatzeak, hipotekak, erentziak eta defuntuen paperak. Poetak aldiz lan ordutegitik kanpoko arrakaletan idazten du hitzen trampez, polizia gehiegikeriez, zaintza sozialaz eta zaintza intimoaz, amari egin gabeko aitorpenez. Oraindik iritsi ez direlako helbiderik ez dutenen lekukotza jasotzea arduratzen den antinotarioa da poeta. Notarioena batek daki. Ebatzi beharreko galdera da notarioaren paperak ala poetaren poemak zerk duen zilegitasun gehiago guretzat denborak esango du. Baina denborak berea esan aurretik, denborak bere galbae kupidagabea duenez, guk ere azaldu beharko diogu zein den gurea. Xumea eta ez deusa oso, hauskorra eta hutsala ezinbestean, baina aldean daramagun bitartean erabil dezakegun galbaea. Gotzonek bezala geure buruari galdetuz eta abia puntua berriz xerkatzea baino ezpada. Galbaeak ez dakar berez urrerik. Galbaeak galdera egokiek bezala urrea xerkatzeko balio.